azkeneko gehintzako bat dauzkan launtzen duten. Aurten izango baita, aurreneko aldi egun guztin zehar, pelotoian geldi gengo naizela. Eskapa horretan sarteko intentzio egiztetela eukiko, taldean ezako lan nibiliko egun guztin zehar. Eta hori aposatu dugu, bukaeran beren arte nengo naizela, eta hortan amondarko dugu, eta oso ilusio dut. Reko urtetan ez duki aukera hori, nina eten lasterketa burutzeko, askotan bestentzako lanen, beste era batea protagonismo aurkitzen, eta aurten hainez egitzen nire oportunitate, taldea neni laguntzen, karrera askotan, motibazio dut bete eta bintzat iritsi naiz. Esperantzia jazteko, argi dago, beritxo ento gare, ekiponak argi dugu, eta lehen urtean nahi egitzen beresten den orteko. Leheneko partea oso duguka, baina bigarren partean ikusten dago presentu dutela, eta suerte lantzen digun, eta hankake hona dauzkeu, eta nire baztea lortzen dut. Lasterketa oso azkarra izan da, egin guztientzean. Hasieratik iesaldi importante bat sartu da, eta Movistarrek ritmo fuertea jarri du. Gero larraitzeko azkeneko pasadan topean hilo geha, eta gaintzan zer esanik taldea, bereziki nerekin oso ondo portatu da. Behar bada puntu erdi falta ziten, Izagirre, Madrazo eta gainontzeko segitzeko, baina ez dakit zazpigarren helmugan ez dago gaizki, beti gehiago nahi dugu, eta hurrengo baten espero ez da hobeto biltzea.